erdiko gizarteratze eta laneratze eragileen baliabideen mapa egin da. Eragile bakoitzak zer egiten duen eta zer zerbitzu mota dituen martxan eskualdean azalduz. Eta bigarren aipatzekoa, formakuntza ibilbide integratuak osatzeko proiektua. Hainbat formazioen kombinazioarekin. Oinarrizko konpetentzien formazioa, soldadura lanbide ziurtagiria eta menpekotasunaren ziurtagiarekin batera. 3 proiektu nagusi daudela ikastetxeok aberasteko aukera eman digutenak, diela elkarrekin eraikitzen, gero lan eta STEAM proiektuak. Elkarrekin eraikitzen egia, badara mata urte batzuk, erronkak planteatu ikaslei, erronka horietatik abiatuta, Baiarako erakunde, enpresa, eragile desberdinak bertatik bertara ezagutu, eta ikasle aktibok bihurtzeko aukera ematen die. Eta orduan nik uste dela esperientzia bat ikasleek beti gustora gogoratzen dutena. Horrekin bateak gero lan proiektuak ere, Baiarako sarea nolakoa dan sare ekonomikoa, soziala, zuen aldetik ikastetxea etorri eta azaltzeak, informazioa aberatsa ere nik uste ematen diela ikaslei, errealitatea ezagutzeko eta hortik abiatuta beraien erabakia hartze prozesun laguntzeko. Eta STEAM proiektuak ere, zientzia eta teknologiatan, era aktibo baten parte hartzeko aukera ematen die. Eta nik uste 3 proiektutatik aberatsena igual dela, askotan 3 ikastetxe edo Baiarako 5 ikastetxek elkartzen gehala, konpartitzen degula, gero ikaslek ere baita elkartzen diela proiektuen aurkezpenak egiteko, eta elkarlan hori, aberasgarria dela. Alde batetik, laneratzeko konpromiso ikastaro bat soldadurakoa martxan ipini dugu, Sarraia enpresarekin, bukatzen dutenen erdiak lanean hartzeko konpromiso hartu du enpresak. Gero, bestalde, Gipuzkoako Foru Aldundiak diruz lagundutako elkarrekin programaren barruan, zaurgarritasun egoeran dauden pertsonentzako baita ere soldadura ikastaro bat ipini dugu martxan, 14 partaideekin, lanbide ziurtagiri homologazio berrien beharra adostu da garapen agentziarekin, eta hortan gabiltz, horrek dakarren lan hori garatzen ari gara. Ziklo berrien eskaera, eskualdeko enpresa eta erakunde publikoen eskaerari erantzunez, martxan ipini dira, eta jadanik azkeneko 5 urtetan 3 ziklo berri etorri dira gure ikastetxera. Eta gero baita ere, dispositivo de reconocimiento de la competencia delakoa den zerbitzu berria, lanbide heziketako ikastetxe integratu bezala, lan eskarmentuz edo esperientziaz titulazio zati bat habilitatzeko eta errekonozitzeko dispositiboa zerbitzu berri bada, eskualdean, gure ikastetxean ere bai, eta hor ere 35 pertsonei ari gara zerbitzu hori ematen, eta gero, aipatuko nuke, justu astelehen honetan, martxan ipini ditugun, gizarte eta osasun arretarako pertsonen kualifikazioa lortzeko, 36 pertsona guztira, hasi dira, aste honetan, formakuntza hori jasotzen. Eskaini informazio zailuk oso garrantzitsuk izan dira, ze justu pandemiek eragin dituen behar horiei erantzute jolako, eta uste importantzi dela alkarren berri izatie, hori enpresakin edo arlo ekonomikun zentrau eta beste puntu importante bat uste zaintzan ere muen, lanbide heziketakin, bizarteratzeko jarduera eta formazio ezberdinak antolatzie oso garrantzitsu dalako. Ikusi dela bizi deun sistema honetan zaintzak zenolako importantzi dauken, baina aldi berinez zaintza dedikatzen dien pertsonan formazioan igual baina arte bat olako garrantzile eman. Eta urtean, eukideun proiektu importantena, dudai gabe izan dela ikasiz proiektua. Ikasiz proiektua lehen dikene bai lantzen eginen proiektua da, enpresa desberdinen artin, jakinduri hori elkarbanatzeko, batzutan geure artin, beste batzutan adituek eta karrike, baino aurten bereziki eukidu oso importantzia handiz ezta. Bai, azkenean ikasi saioan ikusi egin da zenbat enpresak parte hartu dugun saio ezberdinetan, eta horrek markatzen dau garrantzia. Ez bakarrik gen enpresak, udaletxike apunta indie gure programa horta eta batea inditegu batzuk. Baita ere, leheno, komentau dut,
eta oso garrantzitsua izan da bitartekaritza diru laguntzak kudeatzen. Iraurri Berritzenek 51 enpresarekin lana egin du diru laguntzak kudeatzeko, eta 85 diru laguntza izan dira kudeatu direnak. Denen artean, milioi bat euro suposatuz. Uste diru benetan oso garrantzitsua izan dela.